Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berria FM. Ikusten duen ere beharrezkoa dela komunitate bat torturagarri bihurtzea, baita ere parametro patriarkaletan ere, bai? Osea, torturagarritasun horrek hartuko duen sakontasuna, dimensioa edo intentsitatea ere, bai? Gizarte horretako impunitate patriarkalak markatzen duela. Ez da igual apur bat tituloa hortiz etorren, ez da? Ez orgina putasa eraiki diren, nolabait ez, kontzeptu edo ez, eraiki diren komunitatea torturagarri egiteko eraiki diren tresna direla, ez? Gorputza mingarria da. Jan egin behar du, lo egin behar du, arnasa hartu. Azal mehea dauka eta isuri egiten duen odola. Hortz eta azkazal kopuru egokiak. Hautsi egiten diren ezurrak, eten egiten diren juntadurak. Torturak kontuan hartzen du hori dena. Asko luzatu omen zen galdeketa, baina galdeketa bat barik emakumetasunaren epaiketa bat izan zen hura. ¿Qué haces con ese terrorista? Teniendo a hombres hechos y derechos como los nuestros. Eta Guardia Zibilak pasatzen ziren bere aurretik bata bestearen atzetik. Estos sí que harán de ti una mujer. Halakoak esaten zizkioten, eta puta eta terrorista eta bestelakoak seguru. Ez omen zuten ikutu, baina komisategi hartan sartu zuten emakume gaztea, etzen irten zen bera izan. Urteak behar izan zituen bera ere torturatua izan zela onartzeko. Ni? Aia bai, baina ni ez duten ikutu, esaten zuen. Tesi bat autoretza individuala du, baina gero ez da egia, ezta? Gero hainbat pertsona daude eta hemen zaudeten asko ere tesi horren parte izan zineten, baina bueno, ez? Argi neukan tesia zela nolabait urrats bat, ja abian zeuden prozesu politikoak elikatzeko edo nire ondarra letxua jartzeko eta posible baziren berriak irekitzeko ere, bai, gaur bereziki feminismotik. Gaur esan dezakegu denbora lerroari trampa egiten ari garela, ordena linealari traizio edo olako zerbait. Izan ere, hitzok ahoskatzen ari naizen une honetan, arestian aditu dituzun horiek guztiak oraindik ere gertatu gabe eta batez ere esan gabe daude. Udazkeneko ostiral iluntze batean, Iruñeko aldezarrean gertatu dira, eta hori bai, hementxe, gugandik metro oso gutxira. Gertatu dira, gertatuko dira, bueno, zalantza ez da erraza aditzan dola jokatu asmatzen, ez da erraza. Ez, baina, bueno, entzuleentzat gertatu, hori bai. Gertatu direla esanen dugu, horrela arituko gara, baina esan dezagun beraz, Txalaparta argitaletxearen Iruñeko egoitzan bertan gertatu dela, berriki gure estudiotzat ere hartu dugun txoko goxo honetan bide batez, eta noiz, eta hain zuzen ere gaur mintzagai dugun gaiarekin lotura estua duen elkarretaratze baten segidan. Udazkeneko ostiral arratsean, ilundu aurrean, Iratxe Sortzabal euskal presoari babesa adierazteko bildu dira dozenaka lagun hemendik metro eskasera, Katakaraken. Izan ere Sortzabalen tortura salaketaren auzia berriz irekitzeko eskatu dute Auzitegi Nazionalean berriki, eta hori da protestarako motibo nagusietako bat. Baita, Sortzabalek jasandakoa tortura matxista izan zela nabarmentzeko premia ere. Indarkeria matxistak 11 aurpegi dituela sarritan salatu izan dugu mugimendu feministako eragile eta kideok. Askotarikoak dira hartzen dituen formak egoera, lurralde eta gorputz bakoitzean. Eta irakurketa honen bidez, Euskal Herrian urte luzez gertatutakoa salatu eta gogora ekarri nahi dugu. Tortura sexistarekin gertatutakoa, hain zuzen ere.
Urte luzez, Espainiako eta Frantziako estatuen funtzionario diren gorputz polizialek sistematikoki egindakoa. Eta hori ere indarkeria matxistaren aterkipean kokatu behar dugu. Ukapena eta desitxuraketa. Gertatutakoa ukatzea eta salaketak desitxuratzea izan da Frantziako eta Espainiako estatuek urteetan erabili duten estrategia. Baina badakigu arrazoi politikoak medio jazartuak izan diren emakumeen aurka sistematikoki aplikatu izan dela tortura. Eta torturaren erabilera ere estrategia bat izan da. Izuaren bidez kontrol soziala lortzekoa, besteak beste. Iratxe, guk sinisten dizugu. Lanean jarraituko dugu torturak jasaten dituzten euskal emakume militanteen erreparazio osoaren alde. Justizia, memoria, aitortza, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermea. Minak eta herriak aitortuz, feminismotik herria osatu. Hain justu ere horren ondorenean aurkeztu dute Sorginak putak terroristak liburua jendaurrean haren autore Olatz Dañobitiak eta Iratxe Erretolaza editore eta imagineko kideak hori zergatik eta nolatan ere esplikatuko dugu aurki. Baina, egon izenburu osoa ere eman dezagun, Sorginak, putak, terroristak, indarkeria matxistaren ertzak, tortura politikoa. Liburu horren oihartzunak, liburu horren aurkezpenaren oihartzunak izan dira entzule hasieran jarri dizkizugunak, eta hemen dator saltoa denboran. Ordu batzuk lehenago baikara gu hemen, orain, itxoitea, ezinezko balitzego bezala edo liburu arriztatzeko desiotan. Hain justu ere norekin eta horri hitzak jarri dituenarekin. Olatz Dañobitia Zeballos, ongietorri Berria FMera, eta mi esker, hemen izateagatik. Zeueri. Liburu zinguratuta hemen, espazio honetan gabiltza, baina gaurko honetan propio, zure liburu, zuk ondutako liburuari heltzeko. Eta lagun editore bati, aditu nion behin baino gehiagotan, liburu batek bi bizitza dituela, igual, bizitza behintzat, bata izan dela igual osaketari dagokiona, idaztea, ikertzea, osatzea, eta bigarrena dela dagoeneko argitalpenaren ondotik datorrena, ezta? Liburu honen kasuan, bigarren bizitza horretan sartu berria da liburua, zer moduz, Olatz, bigarren bizitza honetan, ez da liburuaren hontan? Ondo, irrikaz, oraindik hasi berri, ezta? Bigarren bizitza hori izango nuke erditzen edo, bizitza batetik besterako bidean dagoela liburua. Eta, nik uste dut proiektu hasi berri askorekin gertatzen den bezala, irrika, espektatibak, bildurrak ere, urduritasunak ere, liburuak ze bide egingo duen, eta, gu liburuan jarri ditugun, eta nik liburuan jarri ditudan gogo eta desioiek, betekote diren zain, baina ekinez. Bigarren bizialdi hori mimo zaindua izan dadila aleginduko gara gu ere, datozen minutu hauetan, Olatz, gaia ez baita edonolakoa eta hitzak ez baitira samurrak izenburutik hasita. Sorginak, putak, terroristak, eta ez dira izanen esan dizkizueten bakarrak. Gaia ez da bat ere erreza, eta, apur bat izenburuarekin, provokatzaile izan nahi genuen alde batetik, eta gero ere sarri iztakit, tortura da izkutua, baina aldi beran lau haizetara, dagoen zerbait beharrezkoa da, ez? Eskutuan, nolabait ustez, estatuarekin ustez, legala ez den eremu horretan gauzatzen delako, baina aldi berean publikoa da, zuzendua dagoen komunitatearengan beldurra sortu behar duelako, hor dago bere eraginkortasuna, eta Sorgina hitzarekin, puta hitzarekin, terrorista hitzarekin, baina, gehitu algenion eta horribili ginen, ez? Basa, gorria, eroa, adjetibo asko dira, ez? Eta horrekin adierazi nahi genuen, ez nola, azken finean, tortura den, edo tortura posible egiteko hainbat eta hainbat prozesu beharrezkoak dira, eta lehenengoa da, komunitate bat, edo, berdin du ez, edo gizartearen erdia, edo komunitate nazional bat, linguistiko bat, ekonomiko bat, dena delakoa,
beharrezkoa dela lehenengo komunitate hori deshumanizatu, bai, edo bigarren mailako herritar bihurtu, edo ez herritar bihurtzea, ez. Eta eraikuntza horrek legitimatzen du ondoren tortura esarri alizatea impunitate osoarekin, bai, torturak eskatzen duen impunitate patriarkalarekin, impunitate politiko guztiarekin. Eta, bueno, jaso nahi izan dugu, gu zehazki, bastakitez, liburuak nahi genuen euskal emakume, bai, nazio pertenentzia zehatz batetik ez, doztakit. Nuntziatu nahi genuen liburua bizipen horretatik, eta, bueno, orduan jaso nahi genuen, historian zehar, torturatu alizateko, helburu politiko zehaz batzuekin, torturatu alizateko eraiki diren eraikuntza sozialak torturagarritasun hori, ez? Hitz horiek gordetzen dute torturagarritasun hori, bai? Sorginak nolabait desegiten goaz mugimendu feministatik, putak ere, eta hortxe dugu terroristekin, bai, mundu mailako prozesu oso bat izan da, eta Euskal Herrian ere, da hoxe. Bai, asko esaten duten hitzak dira, zalantzari gabe eta titulu oso deigarri eta adierazgarria. Eta segurenin gero sakonduko dugu pixka bat gehiago aipatu dituzun prozesu horietan, baina zer baino lehen abia puntura joan nahiko genuke, liburu hau zuk sinatu duzulako eta zure doktoretza tesitik abiatzen da, baina abia puntua zabalagoa da. Prozesu kolektibo batean oinarrituta dagoelako, ariketa kolektibo batean. Izan ere, duela pare bat urte, emagineko kideengana ate joka joan ziren emakume militante batzuk, torturak jasandakoak guztiak ere, Nafarroako torturadatuen sarearen bueltan zebiltzanak, eta torturak eragindako bortxak izendatzeko, aletzeko eta ulertzeko analisi feminista bat osatzeko behar kolektiboa azalerazi zieten. Nolakoak izan ziren lehen urratxoiek eta nolakoa izan da honaino iristeko bide hori? Bueno, oso polita. Nik egia esan, tesia egiten luzarogo nintzen, 8 bat urte edo, eta tesian ez nuen bakarrik tortura aztertu, bai, aztertu nuen tortura politikoa, espetxe politikoa eta militantzia politikoa, garai historiko zehaz batean. Eta, tesia egiteko prozesua ere, naiz eta akademikoki egiletzak individualak izan bar diren, azkenan badira prozesu kolektibo bat, hainbat eta hainbat emakume feministen arnasari eskerrez, eta eskuzabaltasunari esker egiten joan naizena, eta horrein bat jente ezagutu dut bidean edo lehenagotik ezagutzen nuen jendarekin modu ezberdin batez harremantzen hasi nintzen. Eta bide horretan dago bera emagin bera edo Nafarroako torturatuen sareko bakide feminista horiek beraiek, bai? Bagian pertsona batzuk nik ezagutzen dituen nire lehenagoko militantzia batzuetatik edo espetxetik eta beste batzuk ez. Eta, hor premia bat jarri ziguten mai gainean eta, nik posan dizkazu nuen tesia horretarako egin nuelako, ez? Nire tesiaren helburua edo ez nuen jartzen horremeste helburu akademikoak edo, baizik eta politikoak nahi nuen tresnaren bat sortu prozesu politikoak abiatzeko. Iruditzen zaidalako, horiek direla, nire esperientzia mintzat eraginkorrenak, bai? Aldaketak eragiten dituztenak, prozesuan gauden pertsonetan eta beraz, baldintzetan edo testuinguru sozial da politikoetan da horrela, orduan oso pozik emagin ere oso hurbileko elkartea dut, ate joka edo lehenengo harria bota zuten kidoiek ere, eta prozesua berare alegindu gara zabaltzen. Orduan, nietzat izan da altxor bat, emaginek lantalde oso bat jarri duelako proiektu honi begira, emaginek erabakizuelako lanildo bat irekitzea, gai honekin, eta gero horretaz gain ere, jardunaldiak egin genituelako, liburuaren lehenengo zirriborroa, 50 bat lagunekin, eta hor denetarik
Psikologo, abokatu, bai, ez dakit, torturaren aurkako elkarte ezberdinak, torturatutako emakume feminista batzuk, bueno, eta aditu batzuei ere eskatu genien iritzia, bai, eta, bueno, apur bat ekarpen guzti horiekin jarraitu genuen gure lantaldean eztabaidatzen. Orduan, ba, bueno, oso posgarria, tesian abia puntu bat jarri nuen, ba, apur bat hori, ez dakitez, esango genuke pilota txikitsu hori, ba, loditzen joan gara, eta orain helburuarekin da, oza, helburua da, loditzen edo biderkatzen jarraitzea, ez. Beitulatz, justu hemen dut apuntaturik, aurtengo otsailean eginiko hitzaldi bat gidatu zenuela Nekane Txapartegirekin batera, eta hori da tortura politikoa ikuspegi feministatik. Ez dakit hain justu hori den, arixen aipatu duzunez, jardunaldi horietako bat, ez, hitzaldi horietako bat, bai ez diozu buruaz hori da horietako bat, Tolosan izan zen, eta hemen atentzioa eman zian, eta ekarri dut apuntatuta izan ere, hitzaldi honetan, aireratu zen galderetako bat, hau izan zen hitzez hitz. Norbaitek galdetu dizue torturetan jasandako violentzia matxistaz? Emakume gisa jasandako violentziaren inguruan emakunde etorri zaizue galdezka? Hori izan zen galdera bat, eta nahi nuke jakin zer utzi zuen agerian, erantzunek zer utzi zuten agerian, igual absentzia bat galdera hori egin ez delako, ez, baieztapen bat? Bai, Tolosako saio hori, oso berezia izan zen, berez ez egon zuzenean prozesu honen barruan, baina hori gertatzen da gure Euskal Herri txiki honetan. Ez da, batzutan, prozesuek elikatu edo deitu, motibatu egiten dituzte beste eskaera eta proposamen da gonbidapen batzuk, eta bide horretan irten zen Tolosakoa. Eta oso polita izan zen Nekane eta biok, Nekane ere ez, beste kide batzuk bezala, liburu honen prozesuaren parte izan da, eta zen genuen hitza jendeari emango diogu, bai? Eta guk ez genuen hitzaldi eman, guk hartu genuen dinamizatzaile papera, eta oso ederra izan zen, irten zirelako hor, tortura bizi izan duten pertsonen senideak, hemen dauden, edo hilda dauden, pertsonen senideak, aidetasun ezberdinak, tortura bizi izan duten pertsonak garai ezberdinetan, eta, esperientzia hori, eta gogoeta feminista hori, gehiago edo gutxiago landuta zeukaten emakumeak ez. Eta bai, hori irten zen. Eta apur bat, asentzia zein da, ez? Eta horretara dator liburua ere, ez? Ezin egon horretatik, tortura beti irakurri da gatazka politiko armatuari lotuta, noski, tortura politikoa, motivazio politikoekin, eta gatazka horretan eragin nahirik ezarri delako, ez? Baina inoiz ez da irakurri tortura violentzia matxistaren betaurrekoetatik, bai? Eta violentzia matxistaren betaurrekoetatik irakurtzen baldin badugu, ez? Nolabait, violentzia matxista bizi izan duten beste hainbat emakumeen kasuan gertatzen den bezala, gure herrian mugimendu feministaren borrokari esker hainbat bitarteko lortu dira, ikusgarritasuna, bai, bide laguntza, aitortza, eta emakume torturatuak ez gaude hor, bai? Ematen du sozialki ezaigula, bai, violentzia matxista zuzenean, estatuaren aldetik, jasan duten emakume bezala ikusten ez. Beste, gauzat gitu nahi nuke hemen, izan ere Tolosako hitzaldi hontan egin zenuten edo egin zen beste galderetako bat zen, emakume biktima aide hoiei galdetu zieten ia jentzat zer den, zer zen edo zer den ez da tortura politikoa. Eta deigarria da, hori bera definitzeko kontzeptu askotarikoak edo hainbat eman zituztela ez, batzuek zioten, tortura politikoa infernua dela, bere horretan, beste batzuk barrenak apurtzea, beste batzuk bakardade aipatu zuten, sarea beste batzuek zorionez edo, esanen dugu, ez da, sare bat, eta beste batzuekin, tortura politikoaren ondotik akaso izandako babesari loturik aizpatasuna ere aipatu zuten.
biztan da definizio bat eta bakarra edo osatzea zaila dela. Baina baina nizukela galdetu argibide delako zein den zuk akaso liburu hontan jaso duzun definizioa, ez? Tortura politikoa zer den galdetuko bagenizu, Olatz, ezakit baduen erantzun motzik ez da, baina zenuke erantzutea? Bai, nik uste dut lehenengoa bai liburuarekin eta Tolosan ere horretan saiatu ginen, lehenengoa esan, hau da, torturak definizio ezberdinak izan aldituela, ez? Egia da, nazio batuen bai, eta giza eskubidei lotutako definizioak pisu handia duela gure herrian, normala den bezala, hori da mundu mailan oraingoz bederen ez dugun markua gaiari heltzeko, baina iruditzen zitzaigun gero torturari lotuta landu nahi ditugun gauzen arabera, bagian definizio batzuk baliagarriagoak zaizkigula beste batzuk baino. Orduan apur bat irekin nahi genuen torturaren definizioa bera, ukatu gabe, noski, zera, ez, zuzenbideari edo giza eskubidei lotutako hori, ikusten genuen, bueno, ez, alde batetik. Gutako bakoitzarentzat esangura zehatz bat duela, bai, eta hori zerbait subjektiboa dela, baina gero jauzia eginda ere, bueno, ez adibidez liburuan jasotzen da bereziki igual soziologia da antropologiatik egiten den definizioa, ez? Eta dala da guri iruditzen zitzaigun tortura ulertzeko, hori da helburuetako bat, ez? Tortura ulertzea ere noski desegiteko, baina bere ondorioak desegiteko ulertu egin behar da, bai? Bere ondorio zan edut kulturalak, sozialak, pertsonal eta intimoak eta generokoak, ez? Ulertu egin behar dela, ez? Eta hor botatzen den definizioa da, tortura da bizitza ukatu, baina heriotza posible egiten ez den territorio, geografia horretan gertatzen dena, bai? Bizitzeko baldintzak erabat kendu eta heriotza desio den, ez, sufrikario torrirekitzen den kilometroetako eta kilometroetako edo, ez dakit, sufrikario, ez dakit, izugarria mai ezina, ez, desertu izugarri hori, ez. Eta iruditzen zitzaigun, bueno, hori testuinguru ezberdinetan gertatu aldela, bai? Ez dakit, ze gertatzen da Mediterraneoan beraien bizitzen alde, ez? Part usten diren pertsona guztiekin, ez? Dakitenan beraien alde ez dela egingotaz dutela zer eginik, hau da, ez? Dena posible dena, hori dela apur bat hemen, ez? Komisaldegietako bizipen hori dena da posible, ez? Botere harremana horren erabatekoa da, dena da posible hori, bon, testuinguru askotan ireki daitekela, ez? Guk erreperatu nahi genion helburu politikoekin aplikatu den horri, horregaitik tortura politikoaren abizena, bai? Ez egiteko itzala lehen eta gaur egun gertatzen ari diren beste tortura batzuei, bai polizia etxeetan eta polizia etxeetatik kanpo. Behagun nahi genuen, zehazki, gatazka politiko, Euskal Herriko gatazka politikoan, helburu batzuekin aplikatu den, menderdi baino gehiagoko ziklo horriekin, edo azpimarratu. Zuen kasuan, zehazki, violentzia politikoak eta violentzia matxistak bat egiten duten eremura begiratu duzue beraz, genero indarkeria politikoaren eremura, eta eremu hortan bi menderakuntza ardatz gurutzatzen direla azaldu duzu ere liburuan, alde batetik emakume kategoriak zedarritzen duena, eta beste alde batetik nazio zapaldu baten kide izan, eta horren alde borrokatzeak dakarrena. Bi horiek aintzat hartu gabe analisia erren legoke? Bai, claro, ez, igual zirkulo feministetan gehiago, esango nuke igual akademikoetan ere, baina hortik gaindi ez, agian gutxiago, baina ez, askotan hitz egiten da, zapalkuntza ardatz ezberdinen artean gertatzen den bidegurutze horri, edo, bueno, Euskal Herrian bidegurutze hori ziur rotonda bat litzatekela, ez, hor gertatzen denari begiratzeko beharra, ez? Zapalkuntzak ez direlako batzen, ez direla batuketa bat, baizik eta elkar sostengatu
elikatzen direnak testuinguru konkretu batean, historiko batean, espazio eta denbora zehatz batean, ez. Eta guk erreparatu nahi genion horri, bai? Euskalduna izan, Euskal Nazio Askapenaren alde ekin modu aktibo askotariko moduetan, ikusgarriak izan direnak eta ikusgarriak ez direnak izan, aitortuak izan direnak eta aitortu gabeak izan direnak, baina horretan aritu diren, bai, emakumeen kasuan ze gertatu den, bai? Orduan eskerreko ideologia bat, bai? Eskerreko proiektu politiko bat izan, Euskal Nazio Askapenaren alde egin eta emakume izate horren bide gurutzean ze gertatu da, karo zikloa luzea da. Hamarkada asko dira eta ziurazki, lupa, ez dakitez, hamarkada bakoitzari bere betaurreko zehatzak jarri barko genizkioke ez, baina gune egin nion horri erreparatu ez. Bestela ziurazki asko hitz egiten da egia, aitortza, ez errepikapenerako bermeak, guk horri eman nahi genion ikuspegi feminista bat. Orduan, hor dago, egia hitz egiten dugunean, bada ere gure egia. Hori bizi izan dugune, komunitate oso baten egia, orduan egiak beste ezaugarri hoie ditu, kolore hoiei, sensibilidade hoiei, min hoiei, begiratu behar zitzaiola iruditzen zitzaigun. Sumatu duzue beste batzuen egia, egokitu dizuetela zuri, esaten duzu zuen egia behar zenutela, sentitu duzuen batzuetan, generalizatu dela, egia bat, eta ondorio zuena ere hori zela, ez dakit horrekin ere izan duzuen borroka bat, edo, amorrazio bat, ikusita zuen egiari, erreparatu, ez zitzaiola erreparatzen. Ez dakit, ni nire izenan hitz egingo dute, gai hauen inguruan eztabaidatu dugu, baina hor, adiez, bereziki liburuaren bigarren atala, dago berregite, reparazio, prozesu horiei lotuta, nahiko irekian plantatu dugu liburuan, kontziente gara ikuspegi ezberdinak daudela, guk ez dugu baten alde egin, nik ere estesian ez nuen baten alde egin, liburuan ere ez, guk nahi duguna da, gonbidapen bat, eztabaidatu dadin, bai? Baina hori esan da, egiari zor, aipatu behar da, badagola hemen ezin egon bat, nire tesia azteko arrazoietan eta liburuanen arrazoietan, eta bata da torturaren aurkari den mugimendua, edo torturan, amaitu, nolabait torturatutako pertsonen mugimendu politiko asko egon dira, baina nagusia izan den horren, nolabait tortura lantzeko orduan, ertzau, ezela kontutan hartzen, edo ez behar bezain beste, edo ez daukan dimentsio guztiarekin, baina gero dago beste zinegon bat, eta da mugimendu feministak violentzia matxista ezberdinak izendatzeko lanean ari gara etengabe, eta emakumeen egia, memoria, eta lan horretan dihardugu, eta hor ere ez ginen ikusten, edo iruditzen zaigu ez gaudela, edo nekez gaudela, edo osta, eta badago ezin hor zinen egon hori, bi leku horien artean horregaitik importantzia bidegurutze horri erreparatzea, bidegurutzean dauden pertsonetatik. Tortura pairatu duten edo duzuen Euskal emakumeen hitz eta bizipen batzuk ere irakur daitezke lanean, baina ezin esan liburua testigantza bilketa bat denik, ez soilik. Oro har hitzak gainera hitzak zuzenean testigantzak jaso gabe osatu duzue, baina hala eta guztiz bizipenen arrasto zuzenik badago. Eta horren adibide da besteak beste ez baita bakarra, Leire Ibargurenek egiazko testigantza ugarirekin osatutako narrazioa. Liburuaren hasieran irakur daiteke hori, egun bat gure bizitzan izuaren geografiak izenburua jarri dio Leire Ibargurenek, eta guk zatitxo bat ekarri dugu ona. Ez dugu spoilerrek egin nahi, ez dago sorik, horregatik hasiera besterik ez dugu irakurriko, baina gainera ez dugu guk irakurriko, baizik eta Leire Ibargurenek berak, entzungo dugu. Igandea, goizeko 3 dira eta jareren ohe ondoko irazargailua hasi da jotzen.
izugarrizko burrumba egiten du. Leihotik salto egingo duela dirudi. Izan ere, loak hartzeko beldurrez, volumen altuenean jarri zuen oheratu zenean. Ez du jare amets batetik esnatu ordea. Ordurako badarama tarte bat begiak zabal-zabalik amets gaiztuan murgilduta. Ia aste osoa darama lorik egin gabe. Astelenean, haize aizpa atxilotu zutenetik hain zuzen ere, eta ditxosozko erlojuak auto hartu eta Madrilerako bidaiari ekin beharra iragarri dio. Bezperatik prest dituen arropak jantzi, motxila txikia hartu, eta aizparen gelatik igaro da, bat prestatutako plastikozko pakete kuadratuaren bila. Astelenean, etxeko atea bota beharrean eten zieten gaua Guardia Zibilek, eta oihu eta kolpeekin bizilagun guztiak astoratu zituzten. Baita nur txakurra ere, eta komunean itxita haren zaunka hotza da oroimenean hiltzatuta gelditu zaiona. Antzekoa zen aizpari zetorkiona Treskantoseko komisaldegian, iragarpen bat baino etzen ordura arteko zarata guztia. Goizaldera arte iraun zuen erregistroak eta etengabeak izan ziren polizien mehatxuak, bultzadak eta barrezakarrak. Coge las compresas que seguro te va a bajar la regla, esan zien poliziak etxetik ateratzerako. Eta amorruaren amorruz, pues me tendréis que oler, erantzun zien aizek. Beldurra bertan zen ordurako ordea, eta gelditzeko etorri zen. Haize eraman zutenerako oihu batzuk ere entzuten ziren Guardia Zibilen patruilez betetako etxe atarian. Izututa eta amorratuta zegoen gazte andana bildu baitzen bertara, haizeri babesa adieraztera. Buruan jertzea jarrita eta eskuburdinak atzean estu lotuta bi Guardia Zibilen artean eraman zuten aizpa etxetik, eta abandonatuta sentitu zen jare. Eraman nazazuen ni ere, esan nahiko balie bezala. Zulo ilun bat geratu zitzaion etxean eta gorputzean. Laster jakin zuten sarekada izan zela herrian, eta haize etzela izan etxetik ordu txikitan eraman zuten bakarra. 10 lagun atxilotu zituzten, inkomunikazio aldian ezarri zieten eta Madrilerako bidean jarri. Egun horretan hasi zen 5 gau iraun zuen beldur eta loezina jarerentzat. Eskerrik asko hemendik Leire Ibargureni, idazteagatik eta, guretzat lehitzeagatik ere bai. Olatz, testigantza emateak daukan garrantzian egin duzu azpimarra bai lanean, baina agerian utzi duzue testigantza non, noiz, nola eta batez ere noren aurrean eman, ez dela berdin, ez da? Eta ez dela zertan ere, inoiz ere ez da zertan, derrigor, baina are gutxiago aldagai horietakoren baten gabezien eraginez ez dagoenean bermatua biktimaren babesa edo ongizatea ere. Nik azpimarratu dut hemen liburuan dagoen esaldi bat, horrela dio, are gehiago, batzuetan deus ez esatea baino mingarriagoa izan daiteke ikustea zure lekukotzarekin ez dela ezer gertatzen. Horrela dio esaldiak. Hitz egiteko autua egin duten biktima askori, akaso etorriko zitzaien galdera, merezi dit, ez da, urratsa egiteak. Horri buruzko gogoeta ugari ditugu lanean, Olatz. Bai, liburuan hitz egiten dugu ere isiltasunaren inguruan, isiltasun ezberdina daudela, isiltze prozesu ezberdina daudela ere, eta, pertsona bakoitzak eta komunitate bezala ere, isiltasun horiek desegiteko egindako bidez, eta, hor lehenengo eta bat, aitortza izugarria handi bat, eta eskerra handi bat, testigantza eman duten pertsona guztiei. Bestela, ez da? Bestela non egongo ginateke ez, auzi honetan. Nik uste dut hori azpimarratzeko dela bereziki oso baldintzak gogorretan eta txarretan gertatu denean hori. Bai? Hau esan da, askotoan fokoa jartzen da hitza hartu behar duen horretan, noski, bai? Baina guk fokoa jarri nahi genuen liburua interpelazio bat ere badelako, gonbidapena demezela interpelazio bat ere badelako, eta da, batek hitza hartzeko entzuna izango ote den jakin behar du, edo nola entzungo zaion eta nola jasoko den esango den hori. Horrek eragin zuzena du hitz egiteko pertsona batek dituen baldintza gogo eta motivazioetan. Orduan guk fokoa hor jarri nahi izan dugu ez, euskal gizartean. Bai? Eta, esate baterako
ez dakit, ez, liburuaren aurkezpena bera, ez da? Edo lehenago, detai asko daude, ez? Agian garai batan ukatu egiten zen, zuzenean, eta orain, akaso dirudi, pues, ez ikusiarena, ez entzunarena, bai? Ez zaigu ukatzen, baizik eta utzunea egiten zaiguzta, komunikabide batzuk ez dira agertzen orain, ez dakit, ez, hainbat informe aurkeztu dira, eta ez da zer gertatzen herri honetan, bai? Orduan, honekin ez diot itzalagin nahi, egiten ari den prozesu guztiari, gaina gaur Iruñan nago, eta ez, hemen Nafarroan ere ez, bereziki prozesu oso, ez dakit, konplexu eta emankorra egiten ari da, bai? Baina, egia da eragile sozial ezberdinen aldetik, eragile politiko ezberdinen aldetik, gure gizartea osatzen duten estamentu ezberdinei begiratuz gero, bai, ez? Iruditzen zaigu entzunak izateko baldintzetan badagola zer landua, bai? Nik sinisten dizut hori, bai? Praktika horre forma ezberdinak hartu alditu, bai? Eta igual gero ere daude garai politiko ezberdinak, ez? Bai, momentu batzuetan behar da nik sinisten dizut hori, baina gero ere gure gizarteak daukan arduraz kargutu egin behar da, edo arduratu. Ardura hartu behar du, ez? Eta, nik uste dut hor dagoela interakzio bat, saia, konplexua, eta esango nuke hori horretan eragiteko asmoz ere. Animatu garela liburua idaztera, lan mardul hori hartzea, bai emagin bera eta bai ni neu, astindu dezagun gai hori. Bai, eta estimatzekoa da. Olatz eta liburuan azaltzen duzuen beste tesi interesgarri bat da tortura genero dispositiboa dela eta praktika generizatu bat dela, gizon eta emakumeek pairatu duzuelako, baina jomuga eta xedea ezberdina izan da. Azaltzen duzu emakumeekin nola operatzen duen, baina gizonen kasuan ere, jakina da torturaren bitartez jarri izan dizkietela auzitan euren indarra, sexualitatea, virilitatea, marikon, kobarde eta nenaza bezalako irainen bidez beren gizontasun hegemonikoa zauritzea zen helburua esaterako, eta haien kasuan ere, beraz, genero dispositibo gizara funtzionatu duela, esan genezake? Bai, nik esango nuke liburuaren tesi nagusia dela eta igual hor bi ardatz, ezta? Bata da, tortura violentzia matxista da, violentzia politikoa den bezala. Bai? Bi hoietaz osatu da. Bai? Orduan, violentzia politikoak, proiektu politiko bat, herri bat, dena delakoa txikitu, edo horren aldeko borroka eten, nahi duen bezala, violentzia matxistak ere, garai horretako genero ordena, hau da, emakume izatea zer den, gizon izatea zer den, nola harreman du bargaren gure harreman, jerarkikoa den horretan, hori agintzen duen ordena mantentzeko helburua du, bai? Orduan, bai violentzia matxistak eta bai violentzia politikoak, ordena hori arriskuan dagoela iruditzen zaionean, edo sektoreren batek, edo prozesuren batek hori mehatxatzen duela, edo mehatxu bezala irakurtzen denean, orduan da violentzia zuzena aktibatzen denean, bai? Kasu honetan, iruditzen zaigu, bi prozesu horiek bat egin dutela, bai? Gatazka politiko armatuan bi proiektu politikok esango dugu, talka egin dute, baina aldiberan ere, horren ikusgarria izan ez bada ere, egon dela ere, eraldaketa, bai, genero ordenaren edo eraldaketa, feminismoak auspotutako hainbat, eraldaketa gelditzeko beharra, eraldaketa horiek gehiagora ez joateko beharra, ez. Eta, karo, zentzu horretan, daipatzen genuena, tortura izan dela genero indarkeria politikoa, bai? Hasteko emakumeak partaidetza politikotik etxera aldentzeko, ez? Bai, aldentzeko tresna, bai?
Orduan hor, beldurrari, beste ezaugarri batzuk, bai, beldurrari, esan edut edozein emakumek, bai, terrore sexualari lotuta eraiki zaigun izu hori, erabili da gatazkan bestearekin batera, beste izu orokor politiko, orokor horrekin batera ez. Alde batetik hori ez. Eta gero, beste alde batetik da, zuk da aipatu duzuna, ez da? Nik tesia egiteko nire buruan zegoen galderetako bazan, nola eragin dute gure gizarteko genero arteko botera harremanak, noski, botera harreman horiek gatazka politiko armatuaren garapenean, talderantziz, gatazka politiko armatuan, eta hor gertatu den guztiak, nola eragin du? Nola eragin di ez, genero arteko botera harremanei, eta iruditzen zait tortura, kartzela ere, biak muga esperientzia bezala oso argigarriak direla edo gure gizartaren bizkarrezurra, benetako ez, hori ondo erakusten digutela ez. Eta, orain bat testigantza eta aztertu nituen tesian eta gero egin ditugun bileretan eta ikusten dena da, alde batetik, torturatutako gorputzen artean emakumeen kasuan zigortu nahi izan dela, bai? Patriarkatuari eragindako arrakala hori, bai? Azken finean genero rol batzuen edo mandatu batzuen apurketa dagoelako, ez? Hor erabiltzen dut Marcela Lagarde da Mexikoko antropologo bat, eta berak plantatzen du, ez? Ama emazte eta puta, ez? Bi ardatze horiek, ez? Ama emazteak ez da beharrezkoa bikota izatea, ez da umerik izatea, baina da nolabait, bai, gizonekiko harremanak definitzen gaituenean eta praktika horien arabera ari garenean, hori dela patriarkatuan nagusitzen den eredua, eta hortik aldentzen direnak puta bezala irakurtzen dira. Beraz, partaietza politikoa, zuzenean, dakar puta bezala irakurtzea. Baina aldi beran puta da dispositibo oso bat, bai, emakumeak disiplinatzeko, hotzantzeko, bai, izan bar ditugun praktikak, harremanak, sexualitatea, nola jantzi bargaren norekin aritu eta bar, regulatzen duena, bai? Horran, iruditzen zintzaigun, emakumeen bizipenak horrekin zerikusia izan duela, ez? Ama emazte izatearen rola zigortu, nolabait, bai, gero hortik etortzen dira askotan, lotzak eta erruduntasun asko, zoria torturak, ez hor usten duen hasitxo baino estena, ez? Eta gizonen kasuan, virilitatea edo maskulinitate esango dugu nagusia zena, garaian eta oraindik nagusia dena, ez? Eta dela, bai, gizontasuna esaten dute eraiki dela umetasuna ukatuz, homosexualitatea ukatuz eta emetasuna ukatuz, bai? Orduan, gizonen maskulinitatea edo virilitatea txikitu nahi izan dela, ez? Indarra eta aztertuz gero, bai, gero tortura teknikak, praktikak, ez dira isekak bakarrik, ez? Baizik eta igual genitalitatean eragindako, ez? Sexu tortura gertatu delako ere, Euskal Herrian ere, gizonen kasuan, baina helburuak ezberdina ziren, ez? Orduan, sentsazioa nola azkenean torturaren bidez, bai, patriarkatuarentzat edo garaiko genero ordenarentzat funtzionalagoak, esan nahi dugu, ez? Gizarte eredu horrekin hobeto lerratzen ziren gizontasun eredu eta emakume ereduak eraikina izan dira. Zentzu horretan esaten dugu violentzia matxista izan dela oroar. Orain beste gauza bada, bai, gizarte matxista horretan non kokatzen garen emakumeak eta gizonak, esan nahi dut emakumeak kalean ohituta gaude esango dut, ezinezkoa da ohitzea violentziara, baina esan nahi dugut jaiota batera eraiki gaituzte eta badakigu, zer den objektu sexual bezala tratatua izateaz. Gizonezko baten kasuan, bai, normalean, gizartean subjektu
sexual bezala eraiki da. Ez aldiz, torturaren esperientzian egoera hori aldatu egiten da. Ez orduan, bortxa horrek bakoitzari ze beldurrekin eta ze aurre esperientzekin lotzen gaituen da ze iruditegekin ez du zer ikusirik, ez? Baina, bueno, guri hori iruditu zaigu edo, ez dakit ez, hipotesi hori edo, bai. Bueno, latz, luze jarraituko genukezu entzuten, ari asko daudelako liburuan, eta ertz asko zinetaz hitz egin, baina amaitzen joan beharko dugu, tamalez, baina amaitu aurretik erreparazioari buruz galdetu nahi dizugu, osatzeari buruz, hortaz ere aritu zaretelako lan honetan, sakonen aztertu zuen ardatza ez izan arren, baina galdera, osatze prozesuan, teoria eta praktika feministak eskaintzen dituen tresnak, torturatuak izan diren emakumeen eskura jartzea izan liteke agian bide eraginkor bat? Bai, proposamen hori egiten dugu liburuan, ez? Eta igual gehiago zango nuke. Helburuan nuen, ez? Tesian nengoenean aztertzea torturaren prozesua eta horretan hasi nintzenan konturatu nintzen teoria eta praktika feministak eskaintzen dituen erramientak oso erabiligarria zirela aztertzeko tortura eta baita ere berregite edo reparazio prozesuak. Azteko, ez gaude ados hitzean. Ze hitz erabili nola ulertzen ditugun, bai? Hori azteko, ikusteko, ze irekian dagoen, ez? Baina, claro, azken finean, mugimendu feministak, bai, violentzia matxistak eragiten dituen min guzti hoien kudeaketan eskarmentu handia dauka, bai? Eta min horretatik, min hoien eraldaketatik sortu da borroka, eta beraz, bai, gaitasun handia du, edo eskarmentu handia du horretan, ez? Eta, iruditzen zitzaigun, hori bera, ez prozesuak horrela egitea bera, baliagarria izan zela, ez horiek emakumentzako. Torturari lotuta herri honetan, gizonak ere, noski, implikatuta daude, eta gero familiak, lagunak, bai? Osatze eta berregite prozesuak ez dira bakarrik komisaldegietan amaitu duten pertsonei lotu behar, zientoka daude ez direnak atxilotuak izan, baina izu horren pean apurtuak izan direnak, isiltasun asko daude gure familietan, gure lagun arteetan, isiltasun asko gu geu bakoitzak gure buruarekin, ukazio asko oraindik, eta bueno, ez, esate baterako askotan aipatzen dut, baina bueno, ez, 70. hamarkadan, ez, mugimendu feministan, ez, nola emakume ezberdinak elkartzen ziren, beraien zauriak eta minez hitz egiteko, eta hortik konturatu ziren, gertantzen zitzaiena esela individuala, ez, edo pertsonala, baizik eta politikoa zela, ez, eta apur bat, hortik, iruditzen zaigu hortik bide emankorra dugula, ez horiek emakumentzako, baizik eta torturaren zauri kolektibo honi ekiteko. Baiz, azkenean torturak batez ere pairatu duen horri eragiten dio, baina gizarte osoari eragiten dion zerbait da, ez? Eta hori ez ezin dugu ahaztu, erreparazio horrek ere kolektiboa izan beharko duela. Hemen, gauza guziek behar dute Amaia, edo behintzat podcast honek bai behar izaten duela azken puntu bat, ezta? Eranztea bukaera partean, eta gurean gaurkoan, orain une honetan ailegatu da bukatzeko garaia, Olatz Daño Beitia Zeballos, benetan plazerra ezin interesgarriagoa izan da, zure azalpenak aditzea, liburua gainera eskuetan dugula, ezta? Eta izanen dugu oraindik ere azpimarrak gehiago eta gehiago egiteko parada horriotan. Eskerrik asko bihotzez tarte hau eskaintzeagatik hemen Berria FM-en, benetan. Plazera izan da, Olatz, benetan, eskerrik asko. Zeueri, eskerrik asko ahotsa matagatik prozesu honetan egon garenei eta egongo garen guztiei, espero. Hori da. Mi esker. Eta zuri ere entzule, hurrengora arte. Eskerrik asko. Aio.